Ederki, Aitor Bengotxearekin gaude, Euskal Herriko Unibertsitateko lan eta gizarte segurantza irakaslea da, eta gaurkoan lanerako eskubidearen gainean jardungo dugu hizketan, indarren dagoen ala ez, gaur egun dagoen egoeratik abiatuta, ez? Eta zuzen-zuzenean hori xerratuko dizut, ia zure ustez, momentu honetan bizi dugun langabezia ikaragarriaren egoera honetan, lanerako eskubide horien bat testu legalek, eta horrengo mailako testuek onartzen dutena eta bultzatu beharko litzakela diotena indarrean dute dago. Bai, diozun bezala, laneko eskubidea besteak beste Espainiako Konstituzioan dago, ez da, 35. artikuluan. Orduan gaur egun dagoen langabeziarekin indarrean dago. Nik esan nuke ikusten ari garenean, badaudela konpainia handia, telefonika bat, eta zera, nahiz eta diru irabazi mardulak eduki langileak kaleratzen ari direla, uste horrek adibide huts eta erreal honek agerian jartzen duela enpresetan askotan lana kontsideratzen dela ekoizpen baliabide bat, ezta? Hain zuzen ere kostu bat bezala, kostu bat eta halaxe da askotan enpresak zailtasunetan daudenetan langileak kaleratzen dituzte, kasu batzutan zailtasun larriak dira eta ulergarria izan daiteke eta beste kasu batzutan irabaziak baldin badaude, badira langileak kaleratzen gehiago irabazteko, ezta? Ekoizpen baliabide kostu ekonomiko, aldagai ekonomiko huts bezala ari dira erabiltzen. Orduan zentzu horretan indarrean dago, ez, komentario bat, ikerketa simple bat egin nuen gai horren inguruan eta ondorioa oso argia zen, esan nahi dut. Lan zuzenbidean, nahiz eta askotan legeek esaten dute, oraingo Espainia estatuko esparruan esan nahi dut, oraingo kaleratze, langabezi tasa izugarria dela eta balegileak esaten du saiatzen ari dela enpresei eskaintzen alternatiba desberdinak hainbeste kaleratu ez dezaten. Alternatibak barne malgutasuna ditzen dena, barne malgutasuna funtsean lan baldintzetan malgutasuna, dela lanaldia igo, soldata jeitsi, funtzioak aldatu, horrelako malgutasuna erabildezaten enpresek zailtasunetan hainbeste ez kaleratzeko. Hori esaten da, baina uste dut hemen esan behar dela argi eta garbi azken finean, eta hori atera nuen konklusioa aztertu zelegea arretaz, ez da, lan zuzenbidean inon ez da esaten kaleratzea zailtasun egoeran izan behar denik azken neurria. Lan zuzenbide imperatiboan, gero zioen azalpenetan, norabaiteko literaturan esaten da, kaleratzea izan behar denik azken neurria, baina legeetan inon ez da esaten, eta horrek albideratzen du, lehen esan dakoa, enpresa batzuk diru irabazi handiak edukiarren langileak kaleratzea, eta horrek zer adierazten digu, galdera erantzunez, lanerako eskubidea horrekin gelditzen da ezerezean. Orduan, aipatu zu, horrelatu zu zeozer, lanerako eskubidea bermatze aldera edo kaleratzeak edo azkenengo neurri modura edo jarri barko diakela, eta horrez gain, lanerako eskubidea benetan aplikatzeko zintzuk izan barko diateke eduki doktrinario edo inkluso eduki praktiko minimoak, zure ustez? Begira, alde batetik oso eraginkorra izango litzate oantxe komentatzen egin, legeak ustea kaleratzea azken neurri bezala. Eta hori ez da hain komplikatua, beste kooperatiben legedian alaxe da. Euskal kooperatiba legean argi agertzen da, bazkide kooperatibista baten kasuan derrigorrezko baja aplikatu behar izatekotan esan nahi dut, hori izango dela azken neurria. Hau da, kooperatiben legedian esaten da kaleratzea azken neurria dela. Eta diozun bezala zer egin behar litzateke bermatzeko, indartzeko lan eskubidea? Uste hemen erantzuna historiak ematen digula. Esan nahi dut, Bigarren Mundu Gerra ostean indarratzen du enpleguan egonkortasunako printzipioa. Enpleguan egonkortasunako printzipioa oso gauza sinplea da.
Nik adibidez klasean beti egiten diet galdera ikasle eta beti jasotzen dut nahi dudan erantzuna. Hau da, dagokion erantzuna. Eta galdera sinplea da, galdera da. Enpresa batek, negozio batek, alegia, ze iraupen dauka? Eta erantzuna beti izango da, ez dakigu. Mugagabea, auskalokoa nahi bat. Da, enpresa ororen iraupena zenbateko, norbaiten negozioa jartzen duena martxan, edozein arlo ekonomikoan eta munduko edozein txokoan, zein da negozio baten enpresa baten iraupena. Ez dakigu, esan dezakegu, zalantzari gabe, iraupena dela mugagabea. Bueno, hortik abiatuta, enpleguan egonkortasunako printzipioak planteatzen duena da, enpresa baten iraupena definizioz, antonomasiaz baldin bada mugagabea, enpresari lotuta dauden lan kontratuak, langileak ez duzen ere, izan daitezela mugagabeak edo finkoak, eta gero enpresen goraberak pairatuko dituzte langileak, noski. Printzipio hori simple hau, honatzean dago noski borondate politiko bat. Eta printzipio hau egon da indartsu, borondate politiko sendo bat zeuenean langileen eskubideen alde. Eta hau gertatu da, lan munduan urrezko 30 urteak edo deritzan horietan ez duzen ere, aipatzen izun bezala, bigarren mundu gerra amaitu, 1985, eta 30 urte, 1973ko petrolio krisi arte gutxi gara. Gero dator korronte neoliberala, eta dator etengabeko atzerakada lan zuzen bidean, eta zehazki ikutzen ari garen puntu honetan. Hau da, lan eskubidea bermatzen da, ez da bermatzen. 30 urte horietan, berme sendo edukidu enpleguan, enplegu egonkortasuneko printzipioa dela. Eta bai, atzeragoaz, berriro ere ideia liberala da, eta da, azken finean, saiatu mamira jotzen, ez da. Idea liberal puruak ze planteatzen du, lana merkantzia dela, salgai eta erosgai dagoen zerbait, eta lanaren prezioa izan behar dela merkatuan jartzen duena. Eta enpresa baten irabaziak handitzeko langileak kaleratu behar baldin badago, naturaltasun oso egitea. Hau da, lan eskubidearen aurkakoa bete-betean, eskubidea ezerezean usten duen doktrina, eta etengabe hori da orain daramagun norabidea. Beraz, galderari zer egin beharko litzateke? Egin dena beste garai batean. Enpleguan egonkortasuneko printzipioa aplikatu oso modu tinkoan, eta printzipio horren arabera, zera, onartuko ditu aldi baterako lan kontratuak, onartuko ditu kaleratzeak? Noski baiez, baina beti ere justifikatuta dagoenean lana aldi baterakoa dela, edo kaleratzea justifikatuta dagoenean. Eta datu publiko bat azpimarratzearen lana orain legean ere teorian lana bakarrik izan daiteke aldi baterakoa justifikatuta dagoenean, hau da, denean obra jakin bat egiteko, oporretan dagoen norbaiten ordez aritzeko, eta baina hilabete datuek, estadistikek esaten digute aldi baterakoak direla kontratuen 82-83 inguru. Beraz, lanaren eskubidea momentu honetan hutsan hurrengoa da praktikan, eta arazoa da legeak ez duela behar bezala bermatzen. Ez, pentsatzen ari nintzen, aipatu dituzu zen neurri edo izan daitezken lanerako eskubidea edo bermatu zaketanako da lanaren egonkortasuna handitzen ari joazenak, batipat, baina horrez gain eta egia izan da ere gure inguru, Europea ingurunean edo lanerako eskubidean ikuspegi antzeko xamarra eduki dezakegu, baina beste lurraldeetan naiz eta baita ere gainbehera hori egon lanaren egonkortasunaren ikuspegitik, egoera beretsua da, guk bizi dugun egoera, Estatu Espainiarrean bizi dugun egoeraren antzekoa da, edo Espainiaren kasuan lanaren merkatuaren malgutze hori handia da. Oroar esan genezake egoera beretsua dela. Espainia estatuaren kasuan egoera are larriagoa da zergatik. Alde batetik legedia oso malgua da, baina honekin batera ere legediak zuzena egiten ez duen puntu bat. Nolakoak dira hemen
zera, agente sozioekonomikoen arteko harremanak nolakoak diren patronala eta